Eli, ariketa batzukin joganak, hau berotzean bitartian denbora dakau. Horren hemen txeutziko detola, eta ez dakit. Ze ariketakin hasi, irrikitan naho, hainbeste entzun dizut jogai buruz, eta nien gabe, eta berko nula egin da, zehose, ariketa batekin, nola hasiko zinan ni bezalako... Ba, zehose erresa egiten, tronko batekin lan egiten. Zehose erresa, bitxu. A ber, harri hemen abazu, bai, ondo, bai, biloko ondo ikusteko ni nola itea. Vale, hemen, vale. Eskumako besotxua gora. Igual agoken du viernes, nesta? Ez da beharrezkoa, nik egingo dut honekin, ba, nahi duzun bezala, oso iztu daka. Vale. Gora? Gora. Vale, eskerreko azpitik, eta eskutxuak beraien artean, bai, eman. Eta hau da, festantzako, bularra irekitzeko eta besoak ondo, bai, buelta emango dugu, beraiek etxetik ikusteko. Eskua ematen nahi nahi zila, Mantendu, eta ukondoa zerurantza, bale, gorantza. Zerurantza, bale. Bale. Eta hola zenbat egon behar nahiz. Ba, ez dakit, arnazten minutu batera, ez, Bai, Baina, orain arnazketa ezinbestekoa da. Bueno, orain aldatuko dugu besoa, Si no, bai, geratuko gara deskompensados, bale, gauza bera, baina beste aldera. Eta ingo dugu orekako zeo zer, bale? Oreka, bikain. Bale, zu ondo moldatzen nahi, bai. Bai, Uste baietz. Hau konzentratu. Uste baietz. Eta eskumakoan garriken jarraituko dugu, eta eskerrekoa gora, saiatuko gara, Oreaino? Bai. Nika txela, mar. Onaino, saiatu. Bai? Hemendik gora. Venga, gora, besutxua gora. Bai, eta gero ireki. Bai, oso baitzak izango. Esan deu pizkanaka, Li? Pizkana. Bueno, bai, ikusi zaitut horrela malgua eta indartsua, venga. Kasatu barik. Eta arnazten, hemen arnazten. Bale? Hori, eta bera. Suabe bera. Bera noa. Bera, eskutxuak. Bai, anjali mudra ditzen da hau, eta bihotzera. Nola ditzen da? Anjali mudra ditzen da mudra hau, eskuen keinu hau. Bai, eta bera, bihotzera, eta mendik, suabe, besoak askatu, eta hanka bera, eta ederto, oso ondo. Ai, ama. Oso ondo, bai. Ez dakitzen zu, ni baino hobeto moldatzen da zukaldaritzarekin. Ai, ama. Baino egia esan betu, segian ekatu naiz, eta hori zeintea, dana hankauntzik eta konbeni izateak lurran energia garrapatzeko, eta bar, ez da? Claro, hori da sustraiapena lantzeko, eta bai, horrelakoak, bai. Eta konzentrazioa. Izaretan hasi nahi, Egia esan estiraketak iteko garaian da beti arnazte zuen dut, beste pixa talde zu estiratu, Bai, beti. Exhalazioan, bai, giharlanak erlajatzen dira, orduan apurtzo bat arago joan alzara. Eta konzentrazioa, bai, gero konzentrazioa, begira, punto bat egiratu, edo, surfean bezala. Adibes, ariketa horiek iten aizean ian ja, zudak izunian onditen, pentsatu berrezu ariketa enten zaudela, o zu ariketa jakinda ja arnazian bakarrik zentratu behar. Arnazian bakarrik, ez da? Bai, zuia ariketa, bai, edo postura sana eraikitzen duzu, eta gero arnazten egoten zaran lasai. Eta adibidez, zer izatea okerrena, bakizu kirol guztitan daola gauzak, ba igual bat juten dana gimnasio batea, eta egiten hasten da, eta gaizki iten dio. Bai. Badaude ariketak itiak gaizki, eta hobea berren gaizki teizula, ez da? Bai. Hor nun ibili beharria kontuz jogan. Ba, mina somatzen baduzu, atzeantza. Atzeantza. Adibidez, ez? Ba, malgutasun ariketa bat da, eta asko geizten bazara, eta mina somatzen baduzu, apurtxo bat... Utsi beste egun bateako, ez da? Edo ez utzi beste egun baterako, baina egin apurtxo bat soabiagoa. Ja, vale. Bai, normalian jaten gara bazu, ja horren urteak utziko zuta. Inoiz etu zehingo, ez egin, baina egin soabiagoa, konsienteagoa.